Erronkarira gatoz gaur, Nafarroa eta Siberuaren arteko mugara. Paraje ederrak, jende jatorra eta Euskal Herriko mendirik garaienak inguruan. Zuritutako gailurren magalean eta ur kristalen artean gaurko eguna. Eskia, mendia eta sutondoa. Iritsi da elurra eta iritsi da gailurra. Bueno, eguzki epela atera da, eskerrak, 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 hotza hor aranean 7 gradu zerazpiri zeuden, Etorri garen, Hemen epelago, Hemen epelago, gaur alderantzketa termikoa dago, eta bitu, gaur adibidez, lakartxelan egongo dira, 10 gradu behar da. Eta hemen bi azpitik. Hemen goxo, hor aranean 7 azpitik, Hotza, eta nola ez, elurra, emozioz betetako eguna izango da gaurkoa. Nik eskiatu egingo dut, erronkariko jendearekin. Eta iratik ere bai, baina beste estilo batean. Gero eta elur gutxiago egiten du neguetan. Pena, eta eskiatzeko eta nabaritzen da. Zuek eskalatzaileak eta eskiatzaileak elurtzaleak normalean ez? Hode batzuk gehiago esnoua, eskalatzaile, baina nik printzipioz enaiz animatu oraindik elurretara eta arropetan geratzen ez. Erronkariko ibarra ere bisitatuko dugu, eta noski, gero mendia igo. Gailurra egingo dugu, baina ez edozein eratan. Elurrarekin eta historia handia duten raketa zahar batzuk jantzita. Beira, hau da Juan Pitoko benta, hau da betiko benta horietako bat, eta orain konponduta dago, baina lehengo estiloan utzi dute, eta behar bada gero afari merinda egiteko ez da leku txarra, Komuni bada, etorri beharko dugu, gero. Bai, egun luzea daukagu aurretik, Raketak hartu eta aldapan gora, Zanporira igoko gara. Elurrarekin egingo dugun lehenengo gailurrera. Eguna bukatzeko berriz, afaria eta sorpresa gehiago. Bueno, ireti begira ze kuadrilla elkartu da hemen. Egunon guztioi? Egunon. Hola, bi multzo moduan edo daude hemen. Batetik, eskiatzaileak. Bai, antzeman diet. Zuek iraupen eskia egiten duzue hor goian, larran eta normalean edo zer? Ba, iraupen eskia, mendira ere hori gailurretara egotzen gara eskiekin, da eskia denetarik. Eta hau edia glaziologoak. Hori zertan datza. Glaziologo. Glaziarrak aztertzen dituzue, beste, ez da? Hori da. Hemen, hau belagua eta lehen garai batean hemen glaziarra zegoen, ez da? Bai, izugarrizko glazia zegoen Pirinioetan, eta baita arana hau izotz beteta zegoen. Bai, ez da? Baina elurra gero eta gutxiago egiten du, hau da marka, ez da? Gero eta gutxiago, gero eta bero gehiago. Gaur orduan, nola ze plan edo nik eskiatu egin nahi dut, Zu badizu eskiatzen? Nik beste asunto batzu ditut izagaldetik egiteko, eta bueno. Orain eguna laburra da, eta gure asmoa da hemen amaitzea. Hor Juan Pito barruan, orain itxita dago, baina gero ikusiko duzu, ze usain goxo aterako den hor tximiniatik. Bueno, usainak erakarrita etorriko naiz. Gu hemendik joango dara, eguzki eperetara. Oso ondo. Bueno, gozatu eguna, bai? Erarte. Gozegi. Venga, guazen. Zanpori. Hori izango da Andonik egingo duen gailurra larra belagoan gaudela aprobetxatuz. Hotza ez da nahikoa izango gu geldiarazteko. Nafarroa eta Zuberoa artean dagoen mendi honek 1737 metro ditu. Juan Pitotik Izabara jaitsiko naiz bertako txokoak ezagutzera. 14 kilometro terdiko distantzia daukat aurretik. Andoni berriz, ferialera igoko da aurrena eta gero handik Zanporiko gailurrera. Ia 6 kilometro eta 332 metroko desnibela izango ditu. Egun polita daukagu aurretik. Hemen badago elurra, Badago, bai, mintzat. Iparra aurpegian beti gehiago. Bai. Horregatik egiten dituzte pistak hemen eta ez beste aldean, ez da? Hori da, hemen mintzat beti lainoari asko izaten da, baina elurra ere, hobe mantentzen da. Mantentzen da, ez da? Hemen dagoen eraikuntza hau, eta inguru hau El Ferial da. Hau El Ferial da, bai. Hemen dago, iparraeski zentroa, eta gero ere gorago daude beste pista batzuk kontienda izenekoak. Kontienda hori, izena ematen du hor batailaren bat izan zen, edo ez dakiz zergatik, baina hori altuago dago oraindik, ez? Arlas azpian. Arlas azpian hori da. Hau eraikuntza hola ere nahiko berria da, ez da? Bai, eraikuntza hau 2007 urtekoa da, eta lehen, bat zegoen hemen kasetatxo txiki bat. Bai, gogoan daukaz, bai. Hori zen taberna txiki bat, eta komuna besterik ez zegoen.
Gainera Ronkalia jartzen du, baina ia izen aldatu dute. Bai, Larra Belagoa. Belagoa, Ipar Eski Zentro Hori izango da. da, ezta? Gaur nik hemen movimendua handia ikusten dute, Aitor, Zer dago ba hemen, badago mobidan bat, Nolabait ezta? denboraldiaren inaugurazioa da. Egite dute hemengo Klub Pirineos lasterketa taldeak egingo dute? antolatzen du. Bai, hemen orain jende desente bilduko da. Horren beste jende eskiatzen ikusita, niri ere piztu zait gogoa. Bagoaz eskizentrora, eskiak, bastoiak eta botak hartzera. Nik uste dut jende asko ez duela bereizten, badago alpino erako eskia, goiti bera jeistekoa eta bar. Estazioetan da egiten dena. Zurea da, trabesia eskia edo mendi eskia euskaraz? Bai, mendira joteko beste aukera bat. Krampoiak edo piletak eraman ditzakezu, baina bestela ere, eskiekin igoz daitezke eta gero gozatu jetxeretan. Baina hauek hemen ezin ditugu sartu, ze hau, arrasto hau, hauek estuagoa dira, hola jarriko genu, ez da? Hauek oso zabalak dira eta ez dira honetarako, orduan besteak iraupen eskikoak bai estuagoak dira eta orduan hemen dira martxartzeko egokiak. Eta bueno, alokatu egin ditugu hauek dira nolabait oinarrizko eskiak, ez, holako eskamak edo deitzen, beti eskamak kendu egiten dira, apurtu egiten dira. Ikasteko eta horla egokiak. Hemen badago ohitura polita, ez da? Egiten da denboraldia hasten denean, artzainek ematen dizkigute eskiatzaileei bastoiak, eta gero bukaeran justu alrebez, eskiatzaileek ematen dizkiegu artzainei bastoiak. Bastoiak, ez da? Bai. Hori polita da, ez da? Bai, oso polita. Nolabait azkenean simbolikoa, neguan eskiatzailena da mendia eta udan artzainena, ez da? Bai, denona, azken finean denona da, Ba, ni amorratzen nago eskiatzeko mutilak, Daneskak, egingo dugu? Ia, aspaldi ez dut egin, Ia ez garen erortzen, baina venga, guazen, venga. Andoni seguru gustura dabilela eskiatzen, bere saltxan. Ikusiko dugu nola moldatzen den. Ni Izaba aldera noa, ea zer aurkitzen dudan bertan. Barkatu erdirik sartzea, baina, haupi, zertan ari zarete, zer da, hau? Hemen negorako entrenatzen. Entrenatzen? Bai. Baina, hau zer da, eskiatzea, Da antzekoa, azta benean erabiltzen dugu hau eskiatzeko. Eta fijazioak eskiak bezala, makilekin... Bai, eskiatzeko erabiltzen ditugu makilak dira baita. Berdinak. Botak baita. Eta kirol honetan, roleski honetan, badaude modalitate ezberdinak? Bai, bi mota desberdin daude. Adibidez, zaintzanek badarama eskiatzineko aldernak, eta ni klasikokoak. Luzera. Adibidez, luzera, hauek dira pixka luzagoak. Eta gero gurpilak, hauek dira klasikokoak, eta dira lodiagoak. Horeka gehiago? Edo... Bai, Errazagoa. ze jaten zara ibiltzen bezala eta bestea patinatzen bezala. Zaila da, o... Bakarrik oreka pizkat behar duzu. Bai. Frogatu nahi duzu? Pentsatzen ari nintzen, Eta egit, balioko dut nik hortarako, ohituta nago vertikalean ibiltzera eta lagunduko idazu, ezta? Bai. Ez utzi bakarrik, Bale, probatuko dut, animatuko naiz. Venga, ba! Aiam. Estrada zara zeran. Egiten du, harriko eskurri da! Ez ditut altxatzen hankak. Horiek dira patinatzeko, oza. Bale! Degant kontra. Bestela bi besoekin batera eta jazta. Hori da importanteena. Gorputza aurrera. Bai. Ari, ontxe. Ni pentsatzen nuen eskiatzen zerbait gehiago zekiela, baina, nahiko ongi egin du lehenengo aldia izateko. Ai. Binga baiez, adokagula. Velozidadea! Juhu! Eskerrik asko. Hau da, eskiatzaileen txaloa. Nabaritzen da kirolaria dela eta estilo nahiko ona dauka. Mila esker eta urren arte. Juhu! Hala, Edurne, zer ari da hau argizariak ematen? A ber. Opa! Opa, egunon. Egunon. Argizariak ematen, ez da? Bai, argizaria, bai. Kontxo, nor zarazu? Julen. Julen, ni Andoni. Hau, Andoni. Ondo? Bai. Egu primeran etorri gara eta Bai, gazte gudaldia, ez da? Bai.
Erronkarikoa naizenez, eskiatzea maite dut, eta hemen txikitatik, 12 urte nituenetik, orain arte, eta jarraitzen dut. Guk iraupen eskia nik hau alokatu dut, Bai. hemen ibiltzeko nahikoa dira, baina zuena dira, Bai. egan egiteko. Azkenean gureak, begira, zuena adibidez, eskama ditu. Hemen eta zati gureak- honetan, Bai, zati honetan. erdiko zatian, zubia ditzen dena, eta gureak ez ditu eskamarik, ez? Ja, Eta orduan, erdiko zonaldean, eskama joan beharrean argizariak ematen ditu. hori da. Eta denaren hemen ematen zaio beste parafina edo zeo zer irristatzeko. Hori da, bai. Hori irristatzeko izaten da. Begira, hemen ditugu argizariak, besteak. Ja? Argizari mota hauek, eskia gehiago irristatzeko, azkenean dira, ez? Koloreak, Gorria, morea, koloreak, urdina. eta ordenean, begira, ez? Aha. Horia azkenekoa, oso erraza dira, ez? -10, -22. Ez da giroa gauzaren temperatura. Ez, elurrak izango duen temperatura eta giroarena. Hor, termometro daukazu sartuta? Bai, termometroa daukat, bai. Aha. Honek markatuko luke elurraren temperatura. Bai, Begira gutxi? Hemen -2,3 jartzen du, ez? Elurraren temperatura -2,3. Bai. Hemen giroa ez dakit zenbatean egongo. Bai, giroa. Bost, gradu. Bost, demagun, bai. Bai. Eta orduan horren arabera erabakitzen duzu zein argizari eman. Bai, hauek aurreko gunean, bai. Hauek dira gehiago irristatzeko. Hau bezperan orduan. Bai, Hau hori bezperan. Bai. Eski osoan ematen duzu hau? Bakarrik ematen diogu aurreko eta atzeko zonaldean. Frogatuko dut agertzen zutien azkarrenak, hori frogatuta gero mango diot eusteko argizaria. Jo, ez bat ikasi behar den honetarako, Bai, bai. Mundu bada. Bueno, frogatu. Ia noraino izen zaren. Begira, jarri du markatxo bat. Orain beste egin, ezta? Bai, hauek probatu ditut ja, eta orduan bestea jarri ditut. Zurekin joango naiz notario lanak egitera, bale? Venga, ba. Venga. Poliki zoaz. Bai, hasieran bai. A ber, gero. Begira, ze diferentzia, ez? Jode, 2 metro, Orduan, begira. Bai. Bat eta 2. Bai. Errizariak oso garrantzitsuak dira, gainera ikusi gu Juleren adibidearekin nola junda askoz urrunago argizari egokiak erabiltzen, ez? Orduan orain argizaria, ez? Orain gehiago eusteko emango diogu, badibez, bat -4 gradu dituela. Bai. Oso ondo, Julen. Bueno, Venga, hemen gero utziko ikusiko zaituko, gara, bai. Kuadrilla, eskiatuko dugu edo zer? Hau gozatua eskiatzea. Bizitza honetan dagoen plazerrik handienetakoa. Eta irati, nola ote dabil? Ederra paisaia, hori ikuspegiak. Oraindik naiz herrira iritsi eta jada txundituta nago. Eta hau? Erronkariko gazta, dastatu egin behar dut. Haupa, Hola. Ze polita, hau, hartzai goilarak dira. Bai, Madera de bo, gespela da, hau. bai. Esan didate oso gazta goxoa egiten duzula, eta pentsatu dut, igual afarirako gaztatxo bat erosten baldin badu, ez da txarra izango. Ez izango da txarra, ez. Orduan, salduko idazu gaztatxo bat? Bai, guazen. Venga, guazen. Jose Manuel betidanik izan da hartzaina. Txikitan bere aitak behiak zituen, eta osabak ardiak. Jose Manuelek osabarekin ikasi zuen hartzainaren lanbidea. Orduz geroztik, emaztearekin batera marengo bordean gazta egiten du. Horretan aritzen da martxotik urrira bitartean. Itxura gozoa dauka horrek, Oso gozoa, Egia. Egia, benetan. Ez dakit. Bat eramango dut. Hori. Oso ondo. Hori gero... Pasako diotan niri faktura. Bale. Bueno, egituzu goiarak, egiten duzu gazta. Eta ez gehiago. Jende asko etortzen da gazta erostera. Bai. Bai. Jende asko. Bueno, Euskal Herri osotik jakingo dute hemen gazta gozoa jaten dela. Eta Kataluniatarrak eta... Kataluniatik etortzen dira. Mila esker, gaztagatik, mila esker zure goiarak erakusteagatik eta, bueno, voltatuko gara. Bale. Urren arte, Ikusi arte. Bueno, Bale, agur. Agur. Onagori, nora joan zoazen, badeki, eta bazeneki. Ibai, orduan glaziologoak zaret ez zuek?
Bai, bueno, guk ikertzen ditugu glaziarrak, Patagonian, Pirineoetan, baita Nepalen ere. Aztertzen dugu zein den beraien erantzuna aldaketa klimatikoari. Bestalde aprobetxatzen dugu baita ere jendea eramateko mendira eta mendigida munduan ere egiten dugu lan. Oso interesgarria. Zuek hemengo azarete, ez? Bai, gu beti dani txikitatik hemen ibili gara eskiatzen eta oso gustoko dugu. Bertako lokalak, orduan. Hoi da. Asko nabaritzen da, geroz eta elur gutxiago egiten duela eta geroz eta beranduago, geroz eta negu motzagoak. Baina, esperantza badugu aurtengoa neguna izango dela. Aurtengoa nahiko ondo hasi da, baina orokorrean tendentzia bereziki azkenengo hamarkadetan berotze efektua da eta batzutan baldintzatu alditu ere neguko kirolak, ez? Baina, ea mantentzen den eta negu polita esaten dugun. Hori da. Ai, eskiatzea, oholestu batzuen gainean, mendian irrist eta egan egitea. Naturarekin bat eginda, aske sentitzen gara eskien gainean jarritakoan. Hori bai, kirol gogorra eta oso osoa ere bada. Aitor, hau ze kirol gogorra dan, ez da? Ihar guztiak lantzen dira, Izterrak, sorbaldak, besoak, oso... Kompletoa azkenean, hori, ez da korrika egitea, mendian zaude, lurretan zaude, baina teknika bereziki, oso importantea, baina fisikoki ondo goteara, bada garrantzitsua bai. Hemen, jende gazte asko ari naiz ikusten, ez? Hori ere pozgarria da, ez da? Jende gazteak kirol hau egitea, eta... Bai, polita, eta gaur bereziki, denboraldi hasiera dela, eta hasten dela, eta talde asko daudela. Baina esango dizut hemen ere, adineko jendea datorrela, Bueno, ni adinekoa naiz, ni jubilatzeko gutxi falta zait, baina... Baina 80 urte oraindik ez dituzu, eta hemen badago gizon bat, bereziki, Nikolas Ederra izena duena. Hemen dago gaur, ikusi gezu? Ez, gaur ezin da hemen egon, ez da egunero etortzen. Nazezu, Ederra, abizena? Nikolas Ederra, bai da. Ederra, abizena? Ederra abizena eta Ederra pertsona ere. Zer da, hemen erronkarikoa, ararekoa? Izabakoa bertakoa. Bai. Nikolas Ederra gaztetan hasi zen eskiatzen. Garai hartan, mendia lanerako tokia zen jendearentzat, eta arraro xamar begiratzen zioten. Hala ere, segituan hasi zen ingurukoei klaseak ematen. Eta oraindik ere, gaur egun, 80 urterekin horretan jarraitzen du. Orain ja bilobekin gainera eta hurbiltzen da eta gustatzen zaio. Bai iraupen eskia eta baita alpino eskia egiten ere aretera joten da. Nikolas Ederra oso ezaguna da, izabatar guztiontzat eta baita ere Euskal Herriko mendizale askorentzat. Aitzindaria izan zen edo gutxi gora bera edo... Bai, aitzindari guztiz. Pentsa duela, ezagit, 60 urte esango dizut, eski batzuk hartu eta mendikuntara jendeak pixkat nolabait harrituta geratzen zuen. Azkenean mendia zen erronkaritarren bulegoa, esan dezakegu zala, ez? Orduan, batean honek esatzen, orain aisialdirako hartuko eta bulegora, mendi gailurrera. Ez zuen argizaririk eta horrelakorik emango eta termometroi sartuko altzenarekin? Ez. Egurrezko eskia, gauskalo... Herriko zurginari eskatu zer nahi zuen, harek egin, Lizarran egurrakin egiten zituzten. Bai, Lizarra egurra, Bai, eta horrekin atatzen ziren. Nikolas Ederra erreferentea eta oso pertsona humila, bai? Gauza asko egin ditu eta... Ez da, beti bai, oso humila. Ez da nabarmentzen. Lakoran bestaldean, militarrek nola aterpe bat urte askotan izatzen dut. Bai, kuartela edo hori. Hori hartzen zuten, orain remonte hauetako bat estazioten ikusten dana, artisaba guztiz eta horri biltzen ziren Nikolas eta beste emakume eta gizon batzuk irakasten. Eta nire adinekoak ez, baina 50 urte hori ikasi zuten orduan. Hori ikasi zuten eta gaur egun oso ondo baina eskiatzen dute. Behitu. Alde indigute hauek, venga, gozen. Venga, zer ritmo gara. Venga. Martxa ba! Heldu naiz Izabara. Herri txikia, baina oso polita. Benetan xarmangarria. Erronkari bar eskualdeko 7 herrien artean populatuena bada ere, 500 biztanle eskaz ditu. Dena den, neguan, eskiatzeko denboraldia hasitakoan, biztanleria asko igotzen da. Aupi, egunon? Kaixo, egunon. Hemen txenago, harrapatu nazu txori baten bila. Zene begira bai, hori ikusten ditu prismatikoekin? Arkaitz txoria du izena. Arkaitz txoria. Arkaitz txoria treparrizkoz. Bai, hotza datorrenean, jeisten dira herrira. Eta ontsa bere bilari zara? Askotan etxe honen paretan ikusi izan ditugu, gustatzen zaizki olako pareta handiak eta harri artean dauden zurotxoan
hartzen dituzte intsektoak elikatzeko. Julen Gaiarre ornitologoa da. Txikitatik gustatu izan zaizkio hegaztiak, eta bere pasioa ogibide bilakatzea lortu du. Bidaiatzea ere maite du. 5 urtez txoriak ikusteko gidari lanetan aritu da. Dirudienez jende askok bere saletasun berdina du, eta guztira 1500 pertsona inguru gidatu ditu. Ingelesez badago hitz bat olako jendea definitzeko, Twitcher. Twitcherrak dira, daukate erregistro bat, zenbatek txori ezberdinak ikusten dituzten, eta gainera hauek nahi dituzte gero eta gehiago ikusi. Eta egiten dituzte bidaiak munduan zehar, konpetizio baten antzera. Lehia dago, aberzeinak ikusi txori gehiago? Hori da Pokemonak harrapatzea bezala? Zailago, hauek egan egiten dute eta biziri daude, baina gutxi gora bera. Argazkia ateratzeko eta gero bilduman sartzeko edo ikusi eta... Ikusi, guk egiten duguna da argazkia atera baino, porque oso komplikatua da txoriei argazkia ondo ateratzea, disfrutatu txoria ikusteaz. Ezin dugu inoiz garantizatu txoriak ikusiko dituztela. Hori galdutuko nizun, ez da erresa... Ez, badira moduak txistu egiten eta barroa txoriak erakartzeko. Bai, eta etorri egiten dira? Bai, engainatu ite dituzue gero... Ez, engainatu baino da kuriosidadea. Bai. Horrek atea ematen du. Hau da, ateak erakartzeko. Erabiltzen dute eiztariak, baina bueno. Zibira zu begiratzen, ea topatzen duen. Ea topatzen duzun, nik bitartean saiatuko naiz berak egiten duen kantua imitatzen. Deitu ingo diogu, ea etortzen den? A ber, nola egiten du? A ber, saiatu zu orain? Bai? Bai. Egon etorriko da, Saiatu. Bueno, nahiko nago, Bai. Hor barruan izango duzeo zer jateko, ez da? Izan beharko, mendian beti hamaiketako egin behar. Venga, Hori da. zendu eskiak eta... Hala, guazen ba. Bueno, neskamotilak, gailurra egin behar daukagu, ez da? Horretako txorro gehiago, Hori da, bueno, iraupen eskia ondo dago, baina, venga, guazen kanpora ja, eguzki epeletan daude batzuk hor, Wow, giru hau! Hei! Zue bai, glasiologo bakizue, non egon, eguzki epeletan, ez? Haben gustora. Aldenean, ez? Bai. Bueno, pres gorako edo... Bai, hombre, ja, Raketak? Handauz. Hortxe horrean ganak, prestatu ditugu darontzako. Hasi barregu duzen, Oye, dituzu hemen daudenak? Eko puntu bitxea bai raketak, ez? Ei, kaixo! Arratxaldeon! Apa! Zer moduz? Ongi. Zuek hemen guazarete edo? Bai, zabakoa. Ni eibartarra, baina hemen bizi naiz. Bai. Eta hauek? Gu oraintxe goaz Zanporira, raketak hartu ditugu, bueno, bakizue, moderno hauek. Hauek etxean egindakoak. Bai. Ez dakit aitonak, aitak, osabaren batek. Zu izabakoa zara? Bai. Izabakoa. Eta etxeko marka du. Bai, eski izaban etxeetan eta hor badago, ez da? Hori aberei jartzen zaie kauboi bezalakoek. Hola, egiten zuten. Hori. Aitzitzak eta ibiltzen dituzte, Raketa olakoak bordetara juteko eta, claro, beraiek ez dituzte erosten raketa berria, betikoa dituzte eta beraiekin ibiltzen dira. Eta eski hauek zahar askoa dira, ez da? Bai, horiek herrian segurazki ere egindakoak. Bueno, herrian eta horretuko ez dugunez, Nikolas Errari buruz nola eritu garen, hauek bereak dira. Nikolasen ari hauek justu? Urte asko erabiltzen zituenak, bai. Jode, hauek begira, gainera, hau kantua da edo zea pixka bat, ez? Bai, nola baiteko kantuak, ez ziren gaurkoak bezalakoak. Ez da gutxiago ere. Polita izan da eski zaharrak ikustea eta gainera ikustea nola beraien eskiak ere egiten dituzten eta horren inguruan kultura badagoela, ez? Bueno, guk Zanporira goaz, gailurra egin behar dugu, raketak jantzi eta... Ez duzu hauek jantzi nahi? Oie, Zanporira goateko? Bai. Apurtu ez dira baingo, pena emango liak, Ez dut uste. Ez? Bueno. Erronka jarri dazu, Begira, garai bateko zatekin. Venga, bueno, Elena, nik hone instruzioak ez izkiot ikusten da lagundu egin beharko didazu, Bai, oina hemendik. Hortik. Eta lotu. Bai, eta lotu. Gogor. Bai. Bai, ezta? Teknologia punta dau, Uah!
Zanpori! Urte askotan ziarrera dituztelako raketak eta nik uste dut emango diegula aukera bat, ez? Agian bai goko da. Bueno, erronka polita, Elena, Bale. Bada ezpada, ez gaizki hartu, baina modernuak hor erantzi ditut, eta bada ezpada, baina badut konfiantza, hauek gogorra izaten ziren, Ez dakit nik. Venga, handa gailurra! Oazen! Venga! Julen eta biok kontu kontari gabiltza izabari buruz. Armarrian errege baten burua eta zubi bat ikusi ditut. Julenek azaldu dit 722. urtean izandako gudu batengatik dela. Erronkariko emakume batek errege mairuari burua moztu eta zubitik zintzelikatu zion. Zenbat istorio dituen herri txiki honek. Bagoaz Zanporira. Elenaren raketek uste baino hobeto heltzen diote elurrari. Zaharrak dira, baina onak. Ea goraino iristen naizen. Andoni, zer moduz nire aitonaren zatekin? Bueno, tarteka pixka lasatzen da soka, baina behitu horrena lotu ditut eta harrituta nago, Gustora, Zu izabakoa zara eta beraz mendikat etorriko zara, eta ez da? Edo mendiarekin loturarik eta? Ba, hombre, gu adibidez, ibili ginen urte asko Belagoako aterpian lanian. Hori Oloron edo Angel Oloron, ez da? Burutxo eta Elena mendizale peto-petoak dira. Biak Belagoako aterpean lanean aritutakoak. Elena esaterako 9 urte zaritu zen bertan zaindari lanetan. Jende asko pasatzen zen aterpetik eta inor ez zuten kanpoan uzten. 100 pertsona sartzera iritsi ziren. Hemen elurrak entzeo makinak eta dabiltza atzea aurrera, elur asko egiten duenean nahiko ondo zaintzenak garai batean ez zegoen horrelakorik, ez? Neri gertatu zitzaidana izan zen, aste bete bakarri geratu nintzen izolatu. Jaitsi ezinik eta... Bai, joan zen jendea igandea, geratu nintzen bakarrik. Ez zen nio retorri zure bila edo laguntzera edo... Ez, deitu zidaten Sos Navarratik. Si se abre un frente, una ventana. Una ventana de buen tiempo esaten dute, bai. Un frente no, una ventana, bai. Nahi badizu helikoptero batekin, ez, ni pensatu nuen. Guarda izatea, hau izango da ere, bai. Orduan burua jarri nuen saiatu nintzen, eta, bueno, ongi. Ezin dut pentsatu ze izan daiteken 5 egun edo 6 egun hor bakarrik egotea, bai, errefugian. Izugarria iruditzen zait. Eta gero mendizale ezagunak eta piloa pasako ziren hortik, ez? Bai, Martin Zabaleta agertzen zen. Estatu Batuetatik etortzen zen. De gia, Gia egitera, hango jendeakin. Urtero, urte mordoa etorri zen. Iñaki Otxoa Deuza lana egiten zuen, gurekin. Hor lan egin zuen, Gurekin. Bai, Azan kamarero, mendizalea eta kamarero. Kamarero. Altzena, ez da? Horrela mendizale asko lan egiten dute gainera, guardatan. Zazpietan jaikiten ginen, ja gu jaiki orduko, beste azetorreia buelta la kartzelatik. Bai, Edo lakoratik 3 aldiz egindakoa. Bai, entrenatzeko erabiltzen zuen berak, Bai. Aukera izan dut Euskal Herriko jende mota guztietako ezagutzeko, eta batez ere mendizaleen artean oso giro polita, ederra. Beste kontu bat, hemen inguruan badaude zirkuituak eta hau ez dago sartuta, baina refugio, eta iaz egin nuenik Enaren bidea. Polita, bai. Asolazetik, Lintza, Leskun... Zuk ezagutzen duzu historiaren bat edo Enarena? Nire amona egiten zuen. Enara izan... Bueno, Enara, Enarak zer ziren azaldu behar dugu lehenengo. Enara izenez deitzen zaie, erronkaritik maulera, lanera joaten ziren emakume gaztei. Neguan, Pirinioak zeharkatu eta espartinak egiten aritzen ziren 6 hilabetez. Gero, udaberrian bueltatzen ziren berriro. Askotan, diruaren ordez, etxerako materiala ekartzen zuten ordainetan. Ze emakume gogorrak, Ze historio gogorrak, eta, bueno, maulen geratu ziren batzuk, ez da? Hangoekin eta... Bai, eskonduta gelditu ziren. Ez nintzen inoiz izaban egon aurretik, eta asko gustatzen ari zait. Julenek herriko txoko guztiak azaldu dizkit. Ornitologoa da, baina oso historio polita duen ostatu bat ere badu. Metxola izenekoa. Ze izen bitxia. Metxola? Metxola, bai. Ni Finlandian askotan egondu naiz, eta Metxola hitzak badauka esan nahi oso berezi bat da. Baso enkantatoa edo, baso magikoa. Dererako baso batzuk oso ondo mantendu direnak, eta bertan bizi dira txori mota batzuk ere oso zailak ikusten direnak. Hemen deitzen diegu basoilarrak. Gu betidanik izan gera familia humileenetariko bat, eta beti aitari entzun izan diot gustatuko litzaiokela etxe handiago bat edukitzea, eta irekitzeako egin genuen
festa bat. Bai, festa ondia izan hemen izan. Bai, justo inaugurazio egiten prestatzen ari ginenean, berak edukizu pneumonia bat, eta sorpresa bezala hartu genituen Iñaki Perurena eta Mikel Mindegia bere eta nire idoloak zirelako. Oso polita izan zen, biok beraiekin elkarrekin argazkiak ateratzea eta ezagutzea. Niretzako polita izan zen eta nire aita asko emozionatu zen. Etorri nahi duzute, hemen utziko izut txartela bat eta hor dauzkazute nire datu guziak. Bira, gazte hemen argazkian. Julen Gaiarre, Julian Gaiarre, famatuarekin... Oraindik ez dakigu Arbaso amankomunean daukagu, baina harro nago nire izenaz. Eta Urretxindorrak bezala kantatzen zuzuk ere? Vasco Navarro soy, del Valle del Roncal, donde la primavera por vez primera vi florecer. Holako estrofak abestitut 5.000 aldiz. Bai, ez da, oituta ongo zara konparaketa horrekin. Konparaketa oso txarra da. Ni egaz jungo naiz orduan. Bale. Zeo zehartzera. Egaz joaten baldin bazera, lekurik aproposena da Marrotxuri. Hartu zazu kale honetan eta herri amaitu aurretikan eskubialdean, bale? Marrotxuri da, oso ondo. Mila esker, zure laguntzagatik eta zure ezagutza konpartitzagatik. Bale, eskerik asko agur. Apa, telefonoa. Apa, Irati? Hau, Pandoni, zer moduz? Julen Gaiarrekin egon naiz, eta egite ezagutzen duzun. Bai. Eta... Bueno, sorpresa txiki bat okurritu zait. Nigatik primeran. Bai, horretan geratuko gara, Venga, gero arte. Bai, agur. Elena, marrutxipiko zatak ongi, Onki. Bueno, glaziologoak. Andoni. Zuek joango zarete hemen, epel. Pirineoetan etxean bezala. Bai, ez da? Hori da. Zuek Euskal Herrian jai duzu, ez da? Gaur egun ez dago glaziarrik, zein haut Euskal Herrian? Apena, baina ez dago egontzean, iraganean, Aralarren, baita hemen, Nafarroan adibidez, baina gaur egun ja ez daude, hortaz. Pirineoetan doen apurrekin konformatu behar gutxienez, eta gero bestela batzerria, joan. Glaziar eta elur kontuetan adituak dira Ibai eta Inaut, glaziologoak dira. Unibertsitatean ezagutu zuten elkar, eta ordu ezkeroztik proiektu askotan hartu dute parte. Ibai gainera, mendiko gidaria ere bada. Biak batera munduko leku askotan ibili dira glaziarrak aztertzen. Zue Patagonian egon zarete, gainera bakit Mendi Film Festivalen erakutsi duzuela zuen lana, eta han nahi izotz eta glaziar daude edo? Milaka kilometro karratuko izotz eremua daude, hau da glaziar sakabanatu da baizik eremu zabala, zen gero altuera jaitxealan mi ezberdinetan banatzen dian. Pixka bat Pirineoetan egon zana, hemen iraganean olako zerbait egongo litzake. Hori, glaziazio garai hortan. Eta ez ezaguna zen inguru bat esploratu nahi gendun, bertan glaziarrak eta nola zeuen ikertu, eta pixka bat alpinismoa, kirola eta zientzia lotzen zituen espedizioa burutu, ez? Atzerrian izan dira Inaut eta Ibai pasaden udaberrian. Inkognita Patagonia proiektuarekin glaziarren ikerketa eta alpinismoa uztartu dituzte. Inoiz esploratu gabeko tokiak ikertu eta sekula inork zapaldu ez dituen gailurrak eskalatu dituzte. Eta baita film bat grabatu ere. Aintzinako esploratzaileen bezala, abentura eta alpinismoa, baina baita ere territorio berriak ezagutzearekin. Eta hori plasmatu nahi izan dugu kartografia batean, ez? Agian munduan geratzen diren esploratu gabeko leku bat da, ez? Bueno, Unai, zu ez zara glaziologoa, baina bai mendigidaria, ez? Ibairekin batera ibiltzen zara horretan? Bai, hori da, ibiltzen gara elkarrekin lanean, eta, bueno, orain negua datorrela, eta kontu honekin gabiltzala, komentatzea ere, elurra oso polita, oso divertigarria dela, baino kontuz ibiltzeko toki bat dela, elur jauziekin, eta... Zuek egiten duzu olako froga bat, ez da, joaten zarete, eta egin dezakezu hemen gu pixkat ikasteko? Bai. Hemen bertan egin dezakezu? Bai. Venga, Vale. Hori zer da, sonda? Sonda, hau erabiltzen dugu,
Inbat ikusteko sakonera eta gero baita ere lekua markatzeko. Justu hor, haizeak biltzen dut, hor zenbat elur dago? 40 zentimetro. Hor, haizeak, ez? Pilatutako lekuetan. Berez ere, arrisku gehien dagoen tokia izaten da beti. Pilaketak normalean ez dira oso lagungarriak guretzat. Abalentzen kontuekin guk nahi duguna ikusi dira geruza ezberdinen arteko azalerak nolakoak diren. Irristatzen duten edo ez. Hemen adibidez dago kapa oso handi bat nahiko jarraia, baina hemen ja askoz gogorrago inpiltzen da. Daude test mota asko, baina hau deitzen da test de la columna extendida, eta orduan neurtu behar dugu bi sondak hemen, eta nahi duguna da moztu rektangulo bat, gero testa egiteko. Hau normen egiten horrela. Bai, ari zara mozten, ez? Bai. Honekin isolatzen dugu blokea. Ja dago neurtuta, kuantifikatuta, guk ipintzen dugu hemen pala, eta eman behar izkiot 10 kolpe bakarrik eskumuturrarekin, 10 kolpe ukondoarekin eta gero 10 kolpe sorbaldarekin. Eta horrean da neurtzeko ea apurtzen den edo ez. Bueno, apurtu dira goikoak pizza bat, baina oso gutxi, nahiko... Orduan zein da bere diktua, epaile jauna, Ez da apurtu, bakarrik zatitxo bat hemen, baina blokea ez da atera. Egin behar duzu hau magal batean dela pizkat representatibo, ez? Eta orduan pentsatu, apurtzen baldin bazaizu bloke bat hemen, horrela bakarrik egiten, pentsatu aruntza baldin bazoaz eskiaten. Eskiatzaileak egiten du ebaki, ez? Bai, ikusi nahi dugu ea plaka edo bloke hau propagatzen den edo ez. Refugizioan egiten zen, neurriak hartu elurrarenak eta egunero, baina hainbeste movida nik ez nuen ikusi inoiz. Ikasi dugu zeo zer, ezta? Baina gailurrea joan behar dugu, beraz trastea batu eta, bertan daukagu, baina... Bueno, gertuko gara. Sorpresatxo bat prestatuko dugu. 10 minutu eta... Hori da, bueltan zaretenean ikusiko zuen... Konforme. Venga, guazen. Bestela gaua etorriko zaiguta, Venga, hala, agur, gero arte, bareja. Julen Gaiarreri kasu egingo diot. Marruzuri gozotegira joateko gomendatu dit eta halaxe egingo dut. Horrela, zerbait bero hartu eta ea gorputzeko hotza kentzen dudan. Haupi, egunon. Egunon. Zeu zei goxoa duzuen hemen, Jarriko idazu salatxo bat, mesedez? Mila esker. Zeruna. Eta galderatxo bat, izaba ezagutzen abil hemendikan, gora eta bera. Eta, hemendik mendizale ugari igarotzen da, eta badago tokiren bat mendizaleak elkartzen direna, edo... Bai, lehen bai, kartutxoren taberna. Marta! Zer? Haupi! Kontatu dit, zuk bakazula kartutxori buruzko informazioa, eta gustatuko litzaidak igual, kontatuko bazenit. Inporta zaizu etortzea eta kontatzea apur bat? Familiak izan zuen alokatua 25 bat urte. Bai, 60. hamarkadaren bukaeran edo hartu zuten. Eta mendiarekin daukan harreman hori nolakoa zan? Mendizale asko juten ziren bertara? Bai, egun horretan bai. Justo urte horietan hasi zen mendizaleen turismoa edo, eta orduan denak etortzen ziren hona... Denak kartutxora? Bai, eta denak kartutxora, bai. Igual, esango bidazu nun dagoen eta... Bai, joan gaitezke. Eta kontatuko bidazu apurtxo bat nolakoa izan zen garai hori? Bai, bale. Oizundo. Orduan, jan, edan, lo... Bai, taberna izan zen ospetsua, baina gehiago igual goiko ostatua edo. Oso ospetsuak izan ziren bi izpaoiek, Alberta eta Benedikta, eta izen ezberdinekin ezagunak ziren mendizalen artean, Pues las viejas edo ez dakit baina zentzu txarrean, Bainera esaten zioten el hostal goma edo, inoiz betetzen ez zelakoak. Estiraba eta inoiz zen betetzen. Askok eta askok egiten zuten lo kartoi baten gainean. Ez zuten denontzako tokirik izaten oheak lo egiteko. Bar kartutxo, hementxe dago orduan. Bai, heldu gara. Aipatu duzu mendizale ugariren topalekua zela. Izenen bat edo... Casimiro edo Abrego, Ari Zanaiak, eta... Haupa, Xabi, Maialen. Kaixo, Marta, zer moduz? Haupa, bikote. Kaixo. Nora zoazte? Idoiako ermitara goaz. Idoiako ermita? Bai. Gomelatzen didazu? Bai, oso toki polita ba. Bai, orduan haiekin gomela naiz? Bai. Mila esker, Marta, zure historia kontatzeagatik eta egununa pasa, bale? Bai, berdin. Venga, bikote, ni zuekin orain, bai? Venga, guazen. A ber, se kontatzen didazuen. Azkeneko metroetan sartu gara.
Gutxi falta zaigu Zanporiko gailurrera iristeko. Eta raketak, badirudi, eutsiko diotela goraino. Mendia polita eta ederra elurra, baina, bueno, seguru nago zuen herrian ere badirela historioak ez da. Arriskutsua bai, askotan. Bai, herriko bat, lagun bat galdu genuen. Petretxeman. Petretxeman mendian? Han ikusten dugu, ez da? Bai, punta txiki bat ikusten dena. 5 urte ingo ditu. Baina nola jauzi egintzen? Abarantxa bat harrapatu zuen. Bai, elur jauzi batek. Buruakin arriba jo zuen da. Han gelditu zen. Zuen laguna? Izabakoa? Bai, laguna. Bai. Herrian hasi zirenean esaten arila bila da biltzala, gogorrak. Azkenean hilda agertu zen. Aritz Arila 2012an hiltzen Petretxeman. Burutxoren lagun mina zen eta berarekin lan egin zuen Belagoako aterpean. Mendizale amorratua zen. Txistua eta trikitisa jotzen zituen eta beti hartzen zuen parte herriko ekintza guztietan. Kirola ere, erruz gustatzen zitzaion. Oso kirolaria. Gazte-gaztetatik. Futbolian, Osasunan, juveniletan ibili zen, gero pelotan, gero monitore izan zen, denbora asko. Petretxemana igual jungo zen bere bizitzan 200 aldiz. Han gertatu zen azkenean, ez? Ja gero kanpoan ibili zen, Nepalen, Patagonia behar zen, Aconcagua behar zen. Ja gero hasi zen ja euskaraz ikasten, Laskanon, Ataunen. Euskaraz beti biltze zen, alde guztietan sartzen, muturra sartzen. Zan perezila. Saltza guztietan sartzen zen da mundu guztiak ezagutzen zuen bera, ez? Gure lagun batek esaten zuen hil zenean, joer, uste dut inork ez duela ikusi Aritz norbaitekin haserretuta. Hori dauka, bai, kontu zibili behar da. Bai, politxa bai, baina. Guk gaur, gailur erreza daukagu, Zanpori, beraz, gutxi falta zaigu eta, Bai, a ber... Ia azken txampa. A ber, izten gai. Bai, laizter ilundu higo du bestela. Venga, ia, goazen. Iristear gaude Zanporiko gailurrera. Hala ere kontuz goaz. Ikasi baitugu, mendidik errazenean ere, gerta daitezkeela ez beharrak. Eta irati, ea zertan dabilen izaban. Bagoa Idoiako ermitara lagun berriekin. Ez dakit nolakoa izango den baseliza, baina bertara iristeko bidea behintzat, erreka txikia lagun ikusgarria benetan. Eta putzu hau, hemen erdi-erdian. Idoiako ermitara goazela, Idoia, azken finean, pilatuta esan nahi du. Eta orduan esaten du kondairak, Idoiako Ama Birjina, imagina, hemen hartzai batek aurkitu zuela. Isladatua, uretan isladatua. Berak ikusi zuen uso bat etortzen zela egunero leku berdinera, joan zenara usoaren bila, eta aurkitu zuen imagina, hangoian dagoen imagina. Ermitan dagoen irudia, hemendikan hartu hemen aurkitu zuten. Gogoz irudia ikustera, orduan? Bale. Zertarako erabiltzen da ermita hau gaur egun? Erabiltzen da errezu egiteko, eta badago jende asko igotzen dena hemen leku paketsua delako. Meditatzera. Bai, hori da. Eta azkenean ikusten dituzu alde batetik hor duzu ardibidi pikua, beste aldetik hor duzu ezkaurre, beste aldean ardibidi gaina, hemen atzean txorimilo. Eta horrez gain, erromeriak eta ere antolatzen dira? Bai, badaude hemen 2 erromeria egiten direnak. Bata da Idoia Ama Birjinaren eguna, eta gero egiten da festa bat Idoien festa deitzen dena. Eta orduan Idoia deitzen diren neska eta emakumeak erronkarrieraz janzten dira, igotzen dira eta Ama Birjina ikustera. Maialen, eta gustatuko litzaidake pixkat erronkariko euskarari buruz hitz egitea, badakit badaukazula harreman berezi bat. Bai, azkenean nire birramona izan zen hitz egin zuen azkeneko pertsona. Eta hori, bera hil egin zenean, azkenean desagertu egin zen. Eta erronkariari buruzko ezagutza hori edo jaso izan duzu familiatikan? Adibidez, Gabon, esaten da Gaionik. Gaionik. Andoni esango dio gero, Gaionik, Andoni. Gero baita ere, adibidez, elurra egingo duela esateko esaldi bat dago, oratze lur erangutan diona, sitantzu. Oratze lur erangutan diona, sitantzu. Oso ezberdina, ez? Gaur egun igual hemen egiten den euskararekin batueraz egiten da. Oso, nire ustez oso zaila dela. Nik uste dut, onaino igota, nipintzat nire gailur txikia igo dudala, Idoiaraino igota, ketxiko gara berriro izabaruntz. Asko gustatu zait Idoiako ermita. Berriro itzuliko naiz, seguru.
Eta Andoni, iritsiko ote zen Sanporira. Bai, Irati, Ilunabarrarekin batera, azkeneko pausoak eman eta ailegatu gara Sanporiko gailurrera. Bakardadean biluzik dantza. Eskiatzen aritu gara eta dena ezin, gaur gure mendi garaienen tontorrak ezin zapaldu. Sanporiko ikusmirak merezi zuen hala ere. Bueno, Elena, Sanporiko gailurrera iritsi dira zure zatak, Bai. Inoiz egon ziren lehen, egon ziren? Seguro ez. Eta justu soka apurtu zait, beraz, justu. Nik uste nuen ez zirela iritsiko gora, apurtu gabe raketak Andonikin. Baina azkenean iritsi dira. Begira, hori izan zen gure lehengo gailurretako bat, elurrik gabe, gaina lainoa zegoen anatzean dago. Gero ordan dago Petretxema, txelita. Lehen Petretxema, aritzena han izan zen, ez? Petretxeman, ez? Bueno, Auña mendi, ez? Ani, Auña mendi. Boa. Ikusgarria. Iluntze horrekin pixka magiko izan da, ez? Hor, eguzkia joaten, Euskal Herriko gailurri garaienak atzean, izan da momentu emozionante bat egunean, bai. Gaur egia da, denetarik egin dugula, iraupen eskia, raketekin ibili gara eta azkenik Sanporira iristea eguzkia hor genula, izan da zoragarria. Bueno, neguko lehenengo gailurra, 1750 metrokoa eta orain beheranzkoa erreza daukagu, ia glaziologo mendi gitari horiek ze prestatu diguten. Sorpresa basura. Eta gero, gonbidatuta zaudete Juan Pito nan epelean ia zeozer, afari merindatxo bat egiten edo, bale? Guazen berantz, venga! Bai, ni afaltzea noa. Irabazi du gaurko afaria, Juan Pito. Bikote! Hombre! Zaldean berriro! Hombre! Nolago txiringitoa prestatu duzuen, ez da? Beratzen naizea? Jode! Duk hemen gau pasan geratuko. Hotel California da. Eta hor ze, elurra urtu. Karo, hemen afari egiteko. Elur honek ez du, gatzik ez du gitzen bota behar zaio, ez da, esan nahi dute. Bai. Puntu hona, bai. Edan nahi baduzu bota behar duzu, baten bat, edo kafea, edo sopa, edo bestela ez dauka mineralik. Besten du, esan dute, denda, haizeagandik, temperatura ez hainbeste, haizea kentzeak asko dingo, tio, ez da? Bai, denda oso da, baina, beti egiten dugulako muraia, muro bat. Iglu moduko bat, ez da? Bai. Beste ordu bete batekin behar bada dena babestuko zenuten, ez da? Bai, gauza politxa izan da, alucinantea. Egin dute 10 minututan. Ni loengo nuke oso lasai gainera. Saku bat hona ukita, sartu saku bat dalo. Iluna dator da beranzkoan behar dugu, Hori da. Zer nahi duzut desmontatu hau eta... Kafe hartu eta bagoa. Zer gaina mendi gidaria zarete, azkar etorriko zarete, ez? Hori da. Venga, pasen bera, bai. Agur, bai. Pixkanaka ezagutuz, no? Aizabako txokoak eta inguruak, Bai. Hombre, kaixo, arratsaldeon. Eguna primeran joan da eguna, bai. Bai. Txoria ez dugu ikusi, baina... Ez duzu txoria topatu, baina ala ere soluzionatu duzu. Bai, soluzionatu dugu. Bueno, gu bagoaz, Jurenekin besten zaitu. Bai, konpainia honean geratzen naiz, beraz eskerrik asko bikote. Venga. Hostia, urren arte. Agur. Bai. Juren, aprobetxatuko dut, tartetxo hau Juan Pitora gonbidatzeko afaltzera gurekin, bai? Ni esker, gero. Ui, eta hori? Bostakit? Itzal bat ikusi. Hau da, Juan Pitoko benta, zuek ezagutzen duzuen asko, baina esaten dute eskiatzearen onena, gero alpinoan, botak kentzea dela, ez da? Eta hemen eskiatzearen honena nik uste dut hemen jaitsi, eta hemengo brasan egindako lako saieski batzu jatea dela, nik uste behintzat, eta... Venga, barrura, ziur epel dagoela, Bueno, arratsaldeon, Julián, aspaldiko! Zer moduz? Ondo? Ni oso ondo, hemen nekatuta, baina ondo, Zure bilo badau? Bai, gaixo, oso ongi, bai. Ikusi zaitu nik egin, telebistan edo ikusi zaitu hor edo... Akordeoia jotzen, edo bai. Ikusten duzu ez da, Juan Pito, hemen kamiseta jarri dituzte. Ia, nerea kontatu nondi datorren Juan Pitoren historia. Jende guztia esaten du San Pito, ez. Juan Pito, bai. 19. mendearen hasieran,
Juan izeneko gizonezko batek txilibitua jotzen zuen mendian zebiltzan enarek bentarako bidea aurkitzeko. Horregatik bentari Juan Pito izena jarri zioten. Benta 1820koa bada ere, Julianen familiak orain dela 53 urte erosi zuen. Gu gaur berandu etorri gara, berandu, baina hemen normalean igande larumaretan, ordubietan, hiruretan egoten da jendea horrela, ez da? Bai, eta bosterdiak berezian ibetian... Hori da, bai, txartelak, hartzen duzu zenbakia. Arategietan bezala eta hartu eta... Berdin-berdina, hori da. Neni gertatu zait etorri eta hartu eta 54 eta... Julian, ekual bat, eta... 22, meka, eta, bueno, bai, irati eta badatu zen, zeia ordua faltzeko, bueno, afarimen egiteko ordua badago, ez da, beraz, mentxe itxarongo dugu, edo... Ez, barrun daude, ja. Bai. Irati ez? Ez, zure zain daude batzuk, hemen. Bai? Ia, a ber, Julian, hor, bero-berotan, bai? Bero-berotan, hori da. Aurrera. Ara! Lehen iruditu zait, hola, zehoz arraro ikustea. Esan didazu, itzal bat edo... Julen, zer emontre da hori? Amona bat dago. Baina, beldur pixkat ematen du, Bai, ez uste. Bai, eta zer emontre egiten du amona bat, aurki batean eserita. Kalean... Nork darama amona hau. Eixo. Zer kasu hor bizkarrean. Hau eman ditzartu ditzen da, eta museora eramaten dut. Museora? Eta gero jautegitan aterako dugu. Utziko zenidake amona eramaten niri? Ilusio pixkat egiten dit? Bai, nire gatu bai. Venga, perfecto. Pizatu du, pixkat baina. Bueno, moldatuko gara. Perfect. Nirea, ongi. Perfecto. Bai. Guazen museora. Arregarria, Bai, polita. Zer da, hau da antzinako borda bat. Antzinako borda bat? Bai, lehen, gutxi gora bera horrelakoak ziren. Ze guapoa. Zer moduz, erosoa? Hau da, bizkolastiko nubea. Bai, ez? Zerbezatxo bat? Agian no geratuko zara. Bueno, uste baino erosoagoa da, Ez daukazu, ogio eta purrak jateko, nahi badezu, hori jaten zuten, Eta nola ez? Ezin izango naiz museotik atera erronkariko jantzi tipikoa probatu gabe. Zeinen ederra den. Koloreek ere badute beraien esanahia. Gogoratzen alduzu Eizabako armarriaren historia. Agonako kolore gorriak burua moztu zioten erregearen odola irudikatzen du. Sentitzen naiz oso dotore, Pentsatzen ari nintzen, ea utziko zenidaten olako bat afarira eramaten. Ara! Bikote, txaldeon, zu ezagutuz zen baina hau bai? Bai. Miguel Mindegia, zer zabitzen ben galduta edo zer Miguel? Bueno, hemen lehen hori ebilizan doaituk eta... Hau iritsi zein, natuala. Uxe natuala. Pau eurra, bios kostilla, zer Bai, ez da. Zer gehiago nahi du, gizonak... Hau nire suia dek, Eduardo. Suia, karo, laguntzea etorri da. Zuta Iñaki Perurena hon zineten zuek hemen Isaban, ez? Bai, zarri duzan, bai. Bai, holako, bueno, erakustaldi bat egiten edo Julen Gaiarren ezean. Eta hori bere harrikin da, bere erakustaldi bat eginen da. Orduan holako sorpresa txiki bat emateko asmotan edo, ez da? Bai, ide hor da etorratio. Miel Mindegia, Euskal Herriak eman duen aizkolaririk onenetakoa. Maila nagusiko 10 txapela irabazi ditu. Lehenengoa, 28 urte zituela. Gaur egun, aizkora mundutik erretiratuta dago, eta mendian ematen du eguna. Baserrian aritzen da lanean, ardi eta behi artean. Miel, gu ona etortzen gea, elurretan, ez jola seitea, baina ondo pasatzen dugu, baina zuek ona baserritarrok eta elurre... Ez zetu elur zaleak ez. Trau egin zioteko ere elurre, trau handia. Baserritik ganaduta eta gon behar da, ganaduko kuluan, ganaduko kulu bezebeteak eta entre dondia, gu elurra, baina denak ez dio ofizio berdina eta... Baserritar jendea badak egite esateula, izpuru, ez, elurrik ez dugu behar. Igi zain un 8 metrora baina, bera, oziak, Etzea kasoik egiten. Elurrak eta... Ez da errexi izango. Baina zuk segitzen duzu, baserrian antzubietan bizitza ez? Ni baserriin lan asko, behikin da, ardikin da hortxe. Gehatu belani. Guain parrillero sartu zaitu eta, Bai, gaurkoan bentsate alegin juguen. Seguro nau, Juleni izugarrizko ilusio ingo jola horrek. Seguro nau, ze zuen, eta Perurenak ez du etortzek izan, baina seguro... Bueno, bai, beti izteituko libre hotxen, zerbait tokatu zango zut. Estimatzei zut, guaintxe datoz, zuek gehatu hemen, eta, Bale. Gero azaldu gara. Oso ondo, venga, bai, gero arte, aio, bai.
Gaionik, Andoni, eta ekipo. Orain ulertzen dut zergatik pasatu zuen hainbeste denbora. Hori soinek hori nungoa da? Doktore jarri behar zen, erronkariko jantzia. Era, hau da nire goiko kuadrilatik geratu dena, ze jendeak Bai, ze pasatu da. esan dugu, normalean gailurrean jende gutxi eta afarimerindan asko, eta gaur Alderantziz? Zuek, jode, Gaiarre, alatzara, ez da? Bai, alda nahi. Eta zu? Maitane. Maitane, eseriko gara, edo zer? Bueno, topa ingo dugu, ez da? San Pito, Juan Pito, Don Pito, bueno, Pito, Venga. Non aurkitu duzu hau soineko hau? Bueno, aurkitu dut Museo de la Memorian. Jende pila bat ezagutu dut, Andoni hori bilin izan zehatzen. Bueno, ermita batera joan naiz, Idoiako ermitara. Idoia, bai, bueno. Polita, Eta ze txori zen agertu behar zuena, agertu da, nola hori? Ez da agertu, Arkaitz txoria. Ez da agertu? Deika ibili gara, Hori da, hori. Hemen ezagutu zintudan zu, Gogatzen ez, ni hemen kamarero bezala nengola eta sartu zinen hor, lankideari esan nion hori, mai hori niretzako izango da, bai, esan zen, bai. Eta horra hasi nintzen argazkiak bidaltzen eguraldirako eta, bueno. Ez dakit, hau kamarero hau berria da, ez? Hola, kuadrilla, Hau berria da. Nik izango gara. Ezagutzen duzu? Bai, piztu bat. Zer dio, Nik kauen zu, hau bai da sorpresa bat, igual zadeta. Bai. Eta aizkora eta egurrak erri zute edo? Hori beste humaten ekarriko. Baina, zerbait ekarri, oroigarri bat behintzat ekarri. A ber, zekarri, sorpresa. Ondo gordeta, Nik kauen ama. Nik kauen ama, Joder. Uste dut, ez zuela espero, eta gustatu zaiola ni hor ondoan izatea. Eta beste zerbait jibaz aukea. Ire lagun batik eman zerik bideo iretako. Berak etortzik ez, eta esan zeik ire metiko. Julian, espaldiko. Orain ere proiektoen bati bueltak ematen ibiliko aiz, posten hau. Gogoan diat nola antolatu duan herri kirol jaialdia Isaban, eskolariak, harri jasotzaileak, eta nola esan nuan aitari ilusioa egingo dio. Emaizkiok oraintzian ere partetik. Bai, jode. Eta gaur zuekin hortxe guztua ongo ninduan, baina badakik aurretik itzorduak hartuak. Niretzak uste, gutxina pentsatzen duanean, hortxe izango nau, tragoiska bat hartu eta kontuak esateko. Esarkada bat. Ba, mi esker, Iñaki. Bueno, txalo handi da. Flipaz da. Bien, eseri, afaldu behar diogota, Zu beti izan zea txapelduna, baina gaurtikan txapelduna hundien datzea. Oso unkigarri izan da, ze, Iñakirekin oraindikan erlazioa mantentzen dugu, ezagutu ginenetikan, baina ez duen inola ere horlako horik espero, eta nirenetik oso unkituta nago. Zagizu, zenbat aldiz txikitatikan aitakin joaten ginen eta aitak esaten zian, eta zenbat denboa ateatzen dio Mendizabaleri, eta zenbat denboa ateatzen dio Lasagesti, eta beti ingurukoak ziren Gipuzkoarak eta gu ginen hor Nafarrei apoiatu. Bueno, estimatzen diat. Hori ba, mi esker. Sorpresa, alucinantea. Bera jarri duen aurpegia, Julenek, gelditu da, flipauta. Netzako mindegia da, inoiz egon den eizkolerik oberena. Eseri, Miel, eseri hor mesedez, onda giula eta hartu eta pasatu, Haze eguna pasatu dugun erronkarin, onkixin esaten digute ibar honetara etortzerakoan, eta guk eskerrik anitz horren harrera ederra egin izanagatik. Zuen mendizaleen aurrean apalik, Zanporiko elur gainean zutunik, gure elurra argitzen duen eguzkiaren sorlekuan, Izabako asaben zatak eskuan, Euskal Herriko mendiak eta gailurrak, benetan eta bihotz-bihotzez, maite eta zainduko ditugula zindagit. Hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar.